Arratsaldeon, ongi etorriak Urnietako udaleko Estoiko udalbatzaren deialdi honetara, legegintzaldi honetako azken batzarra. Aurrekoan hauteskundeko ostatu horretikan izandako batzarrean esan genuen bezala, espreski beste bat azken bat egin beharra genuen akta onartzeko eta aprobetxatu gaurko udalbatza, Estoiko udalbatza hau ez bakarrikan udalbatzakoak, baizik eta beste hainbat batzorde informatibotako eta baita ere sozietate publikoetako batzorde nagusien aktak onartzeko. Baina printzipioz ikusita gaurko deialdia puntu bakarra da, baina hiru partetan banatuko dugu zuzen ere, hirurak izango dira akten onarpenak, baina lehen da bizingo ditugu udalbatzanak, dauzkagunak pendiente, zuzen ere hiru, gero ondoren izango dira batzorde informatiboak, eta azkenik egingo ditugu batzorde nagusiak sozietate publikoetako batzorde nagusien aktak onartzea. Beraz, hori izan da, gaurko aurreneko puntu bezala, akten onarpen honetan, udalbatzetakoak hartuko ditugu kontutan, nahi zuzen ere, 2019ko apirilaren 29an izandako udalbatza, 2019ko maiatzaren 15an izandako udalbatza, eta 2019ko maiatzaren 23an izandako udalbatza. Aktak edo jaso dituzute, ez dakit hauen inguruan aldaketik, zerbait ekarpenik badaukagun. Bale, orduan, udalbatzetako aktak ontzat emango genituzke. Bigarrengo puntu bezala, batzorde informatiboetako akten onarpena. Hain zuzen ere, 2019ko martxoaren 28 eta maiatzaren 13ko lurralde batzordetako aktak. 2019ko maiatzaren 17ko antolakuntza akta. Antolakuntza batzardeko akta barkatu, 2019ko maiatzaren 20ko herritargo batzordeko akta, 2019ko apirilaren 10ko langardako batzordeko akta, eta azkenik 2019ko maiatzaren 13ko memoria eta bizikidetza batzarreko akta. 6 akta hauen inguruan, batzorde hauen inguruan, bai, puntuetako bat, bai. Sí, que nosotros en la de memoria y convivencia no estamos, entonces... Vale. Ahí no sé cómo lo vais a poner. Pues que tal parte dicen, Marima, de votar. Parte dicen, dugu, eto orduan hori igual izan ezkezu, o abstentzio edo ez bozkatuz, en normalean, beste ima batzorretan ere, joan ez balima gara, abstentzio egiten da normalean, orduan. Egingo ditugu urna horrena lurralde antolakuntza herritargoa eta langarda, eta gero aparte ingo dugu orduan memoriakoa. No gotan, Ados? Vale, orduan, lurralde antolakuntza herritargo eta langardako, bai? Sí, pero un momento. A ver, nosotros en la de memoria y convivencia, si no estamos, no votamos. Bai. Ez abstentzio eta zarez, ez bokatut ekitxo. Ni abstentzio. Oso ondo. No. Vale. Ados, parromikan gabe. Bueno, orduan esan dugun bezala. Lurraldeko bi akta horiek, antolakuntzako bat, herritargo bat, eta langardako batzordeen inguruan, beste inolako zalantzarik, orduan, horiek kontzat ematen ditugu, eta orain berriz, memoria eta bizikidetzakoan, igual izan ezkio bozkatu ingo dugu ikusteko ez gaudela denak, eta bozkatu ingo dugu, bale? Orduan, memoria eta bizikidetzako batzordeko akta onartzaren aldeko bozkak, Bale, eta ezko abstentzioak utzi ingo ditugu, hor utzi ingo dugu, bale? Ados. Eta hirugarrengo puntu izango dira, orduan esan bezala, sozietate publikoetako batzorde nagusien aktak. Hauek egun berean izan ziren biak, maiatzaren 23an, eta izan ziren bai Kulturneta SEakoa, eta baita ere Urnieta Eraiki SEakoa. Bi hauen inguruan ez dakit zerbait esateko horikan badaukagun. Ez, orduan, biak onartu zaten emango lirateke, eta beraz, legegintzaldi honetan onartu beharreko puntu guztiak amaitu zaten ematen dira. Berez, gaurko aktan joan beharko lukena hau izango litzateke, baina jakinda azkeneko, udalbatza honetako azkeneko batzarra izango dela, nik ustez batzarra du izango da hemen gauden, hemen dauden korporazio kide batzuentzako azkenekoa, eta nik uste nolabait ere, o balorazio bat, edo agur bat, norbaitek behintzat emateko edo izateko edo zerbait esateko balauka, aukera horrein izango lukela, eta irekia da, printzipioz, okera espalimanago, bai, Xabier, Maribel,
Maripi eta Manuel agurtzeko dira, eta zuen adaitza, amaitzeko nik bi kontu esango ditu deta. Yo sí, quería comentar algo. Sí. Bueno, atxaldeon de noi. Bueno, pues nada, deciros que a lo largo de esta legislatura, los tres grupos aquí representados, hemos debatido y hemos defendido los proyectos y propuestas que cada uno, bueno, pues se ha traído a este pleno. Yo me siento orgullosa de haber defendido las propuestas y proyectos con los cuales nos presentamos a esta legislatura. Y es lógico que cada uno tiene una visión distinta de las cosas y así lo hemos defendido cada uno a nuestra forma y a nuestra manera. Pero sí me quisiera quedar con algunas cosas de que han ocurrido a lo largo de esta legislatura, independientemente del grupo al que pertenezcamos. Me he hecho una relación de cosas, seguramente se me habrán olvidado algunas, pero es donde hemos estado todos y son como el aniversario de los 400 años de la Constitución de Urnieta como villa, o la celebración de los 50 años de la Ikastola EGAPE, los distintos y variados homenajes institucionales que hemos hecho a personas o asociaciones en las fiestas de nuestro pueblo, la colocación a los bebés del municipio también en las fiestas patronales, despedidas que hemos hecho a trabajadores y trabajadoras de esta casa, bien por jubilación o por otras causas, las concentraciones y concretamente en los días señalados internacionalmente, y me viene a la cabeza días tristes como el 25 de noviembre, el Día Internacional contra la Violencia de Género, cuando un año, además de haber aprobado una declaración institucional, decidimos poner nombres y apellidos a las mujeres asesinadas aquel año, hubo 52. Y si hay algo que durante esta legislatura quizá ha sido más doloroso, cuando al año siguiente pues hemos tenido la desgracia de perder un vecino precisamente por esta lacra de violencia machista. Quizá ha sido lo más doloroso que haya podido ocurrir en esta legislatura. Pero también hay días como el 8 de marzo que también nos concentramos en la plaza y veo con alegría que cada vez se va, pues se anima más gente a acudir a este tipo de concentraciones. Antes éramos, como se suele decir, cuatro y el tambor, y ahora pues ya suele haber más gente, muchos hombres incluso. También me quedo con el recibimiento a los niños y niñas saharauis que hacemos cada año, que esperemos que se sigan haciendo. Y me quedo también con la inauguración del Euskaltegi, o incluso el haberlo podido inaugurar, o de las huertas urbanas municipales, el recibimiento a las chicas de la Real Sociedad. Y bueno, y seguramente me habré dejado muchas cosas, pero bueno, han sido momentos que hemos estado todos juntos y finalmente lo que me quedo son con los paraguas de colores que se colocarán a finales de junio. Y bueno, independientemente de todo esto, pues a los que se van, les deseo, los que no van a repetir, les deseo mucha suerte, sobre todo mucha salud, y a los que nos quedamos, pues que nos seguiremos viendo por aquí. Nada más. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Consuelo. Urrengoa. Hau libra da, ¿eh? Aurra, Iván, aurra, vaya. Bueno, al MBC agradecer a todos los miembros de la corporación pues el trato que he recibido desde el primer día hasta el último. Me quedo con multitud de detalles, pero al final somos personas y el diálogo y el tener la mente abierta y estar dispuesto a ser flexible y acordar, pues es lo que hace tirar hacia adelante pues cualquier proyecto, un municipio y demás. También agradecer a todos los técnicos y trabajadores del ayuntamiento
su disponibilidad y que siempre tienen la puerta abierta para cualquier cosa que necesitemos. Suerte para los que continuáis y para los que entran nuevos, pues lo mismo, suerte, trabajo. La convivencia comienza en el diálogo y comienza en este aquí mismo y de aquí pues hacia afuera. O sea, convivencia, diálogo, apertura de miras y mucho trabajo, que es lo que hace falta a todos. Gracias. El casco, Iván. Bueno, ni gaur, ez, baina gaur disgusto txiki bat dakarkit eta hoi esan gabe ezin naizun. Eta nervioso nago horregatik, ez beste zarengatik, zer gero beste ikuspuntu bat emango dut, baina aurrena hoi esan gabe ezin naizun. Bi arantza gelditzu zaizkit, divergentzia, diskusio dana dela, baina bi arantza gelditzu zaizkit bat. Babiloniako plan parziala ez eskutan eukitzea, bat, eta bi, gaur eguardin hartu duten disgustoa, hezkuntza sailak zerrenda bota duenean zer eraikuntza egin behar dituen hemendik 2023 bitartean, Urnietako Egape ikastolako bigarren saila ez azaltzea. Kriston eman dit. Da etxunet bila, ETB batean ikusi dit, gero ETB bin, izkutatu ingonitzen, enitzen enteatuko, eta bota dit, ez du azarra saldu, gero interneten sartu naiz, aberra note dauen, azalten da, Ispasterko eskola txiki bat ere bai, eta Urnietako bigarren saileko hori ez da azaltzen. Eta, ara, nahi erunuke, lehen bai lehen, hori aklaratu eta hori horrela ez dala jakingo gano. Zer diren, bestela, kriston disgusto izango nuen lako. Iru bat azaldu dira, baina eske azaldu dira batzuk, 7 milioi bali dutuna, beste atzuk azaldu dira, milioitari bali dutuna, eta gero azaldu dira obra txikiak. Baina Urnietako ez da obra txikia. Eraikuntza berria da, eta gaur ez da zerrenda hortan azaldu, eta kriston disgusto eraman dut, gaur eguardin bertan. Bueno, hau esan da, pasatzen beste biharren alderdia. Egi esan, nik ez du prestatu guk egin ditun ekimen guziak eta nola parte hartu dut, da hemen egin dako lan. Ez, nik gehiago despedida personal bat egin nahi nuke, baina ez bakarrik orokorrean personal izatuz. Egi esan, niretzako legislatura honetan, ba, personal batzuk aurretik ezautzen ditut, perfectamente, inongo arazoi gabe, baina deskubrimentu behar izan da, Iban ezautzea, esate baterako, nik Ibanen atxa ere ezautzen nuen, eta relazioa banuen, hortikan, baino geroztikan ezagutu dut, eta egia esan, ba, bueno, ba, deskubrimentu ona izan du da, niretzako, divergentzi eta diferentzi guziekin, berdin zaio, baina gutxienez, maian eserit eitze egiteko moko personarekin topatu naiz, leheneko. Biharren, Consueloren lana ere, bueno, divergentzi, behin bat tokitan, ba, adostasun batzuetara ere iritsin dira, eta nik uste bide hortatik jarraitu behar dela, aurrea bidean ere, ba aldan adostasunik hauntienak herriaren onerako bilatuaz. Tarren asko dago, hoendikan, esploratzeko eta hori itxeko. Baina hori esan da, nik eskertzen diot, baita ere, ikusi dut momentu batzutan, ba, esfuerzo bat inin dala, hainbat gauzetako. Nik eskertzen diot, ikeragarri, orain esan duenean, Euskaltegiaren inaugurazioa, eta bera, bere bertako partai izate. Eskertzen diot, ikeragarri. Lehenengo. Beste partai batzuetan hasita, gero azkenea gutziko dut, nausiek azkenea gutziko dut. Manuel aurretik ezautzen nuen, eta niretzako ez da inongo deskubrimentu izan, nik estima ondia duen persona badet, eta bardun, ez eta asko zeke jau esan, baina eskarrik asko hemen elkarri laneakin. Mari Bilar, ze esan guenat? Aspaldi ezautzea txin, beraz, ez dago ez harrik ustekorik, baina ba, berri zen hola topatzen jarretu duen, seguru, izango, euskeraldia edo korrika, o kristoa, topatuko bera. Niretzako Luisen deskubrimentua importantea izan du da, nigen nuen ezautzen, bere atxea bai, baina bera ez, eta niretzako, ba bueno, hemen eitzeko lanean haitxu gara moduan, ba nik eskertzen diot, berak izan duen aditasuna gurekiko ere, ba hainbat gauza diskutitu behar denean. Gauza berdina izan ezake, ba
Davidekin, David nik genuen ezautzen, kaletik ezautzen nuen, eta inoiz alkaten itzala bronka ba montatu zielako orlekaion, baina hortik aurrea asko ze gehiago ez. Baina, bueno, ba, gutxienez, relazio personaletan, nik uste izan duala relazio fluido bat, esan dut berriz ez, divergentzia eta diferentzia, baina horrek nik ez dut inoiz beti gutxienez saiatu izan duenez, relazio personalak diferentzia politikoen gainetik eukitzen, eta horren adibidea da. Jorgena berriz, egia esan, nik eskertzen diot, egin duen lana, eskertzen diot. Divergentzia eukitu, baina imaginatu proposamen kontrakoak egin, eta gutxienez entzun dit, hori esan behar dut, eta kontu hartu ditula, hainbat gauza, guk proposatutako imagina gauza. De hecho, zuen programa politikoen azkenean guk egin dago hainbat proposamen hor azaltzen dira. Beraz, ze gehiago esan behar da, ezta? Bueno, Maribel, ja, lehen hori esan izun, zorionak guain tokatzen zuen lanaren gatik, eta aldi berean, ba, zuretzako, ez duke hartu nahi da. Baina, esan izun, lehen hori, ba, ekarri urnitarako Madri aldi hortatik gana aldezu guzia, borka hori irabaziko duta, gutxienez, haizu, urnietan senadore bat eukitzeara, haizu, bada zerbait, ez da inungo broma. Eta, bueno, nik bi esperientzi izan ditut, bi legislatura diferentetan, Maribelekin personalki, eta nik egia esan, ba, bueno, hasi eran etziran horrainonak, baina gero denboraz mejoratzen jundiran relazioa dira. Gauza dian bezala. Hi, hemen eskatxe, zera, disimulatzen da, engainatzen ez erraiko. Baina hola da. Eta nik, ba, bueno, nik uste, elkar ulertze lan hori ere, ba, bueno, nik uste, berak esfuerzo indula, eta nik ere bai. Eta, bueno, gauzak beste modu bat ikusteko zer. Eta Mikel, ba, bueno, lanak ondo egin. Zatik, lanak ondo itxo balin batxuk, herri guziaren zago mesede izango gala. Eta Mikel aspaldi ezautzen dut, ez bakarrik udaletxeko politikatik gan, baizik, hainbat ekimenetan, bera, horneetako udaletxeko teknikari izan ez, hainbat relazio izan itxun, beti ez zuzenak eta jatorrak, baina, bueno, beti, euk ditu relazioa. Izaten segitzea pentsatzen dut. Beraz, asmatu, lanarekin asmatu, eta, bueno, ba, eskerrik asko, izan duzuen aitasunarekin. Eta teknikariari, bueno, hemen Mateo bakarri dago. De beste aidea ezin dugu esan, baina baita ere. Nik uste dut, Ibanek esan duen bezala, teknikariekin relazio ona izan du dugu. Nik uste dut, teknikari talde oso ona daukagula udaletxe honetan, hoi da nere iritzia, danak ez dira berdina, noski. Baina orokorrean bai, eta gainez lana adeitzu eta jator eta zuintzo itxeguen jendea gara. Nik impresio hori daukat, ez dut hemen esaten, hemen dikanboare esaten dut, eta hemen ez dauka zertan isindurik. Beraz, eskarrik asko da noidi, eta suerte hona izan, gu aldeun disfrutatu dut aldeun guzia, baina hori bai. Plenotan horri izango nahuzue, sin falta, berriro ere. Zene guzti espero. Bueno, ezter gutxi gehiago esan dezaket, Mikelek nahiko diskurso kompletu hain du, eta ezter gutxi gehiago. Bueno, nik ere eskerrak ematia, la urte hauek oso luze jundia, gauza honak, ezain honak, bueno, baino eskerrak ematia denoi, eta hoxe, segitzeko lanean, herrian eta herritarren onura elburutzat hartuz, eta, hoxe, nik ezte despedia ikingo, kalian ikusiko geha, eta, eskarrik asko denoi. Bueno, hanik pixkat 8 urte damazkit, ja bukatzea, eta, bueno, ba, hasiko nahiz igual teknikarien gatikan, ze lehenik eta behin, ba, teknikarie, ba, despedi da udaletxe bezala, herritar bezala ikusiko nazue, baina lehenengo lau urtetan hartu emana nik liberazio erdi izan da, asko zezu zenagoa izan arren ondoren jarraitu dugu, eta hartu emana, ba, goza bat izan da, ze azkenean, bai, langile beraien profesionaltasuna eta persona onak topatu ditu dalako. Eta politikoki esateko, ba, hemen
behile gaintzaldi hauetan, jende ezberdina egon da, ez naiz hasiko banaka-banaka Mikel bezala, baina balorea jarriko nuke, eta hasieran, orain dela 8 urteko bildur bat izan zen, gai personalak, eraso personalak, eta politikan ikusterian trapukeri zikin horiek, positiboki, behintzat herri honetan ez daudela, eta ez dabai da politikoa badakagu, talde ezberdinak gea, bai soerekin, bai elkarri ulertzen badakigu, eta lanean jartzen ganean denok gauza gaurre ateatzen dira, eta, nik, poza mantzian bere garaian, baloratzetuain maiganean jartzen dut, eta nahiz da udaletxetik kanpo egon ere, herrian egin daiteke lan hori, gai, iritzi ezberdinetako jendeak, behintzat elkar ulertu tratu ona edo tratu humano bat izatea herri mailan, eta udaletxean nik usteet erresa izan da, ze jendea hortarako zeon, guk ere aportatu dugu, eta jarraituko dugula hortan, da, bueno, jarraitze zuen nahi zorteon, lanea, eta berriei ere bai, eta, bueno, eta beste, tabernan, eokalean egon gobea, eta jarraituko dugu harreman izaten. Nik uste bizikidetza fororako beste hautagai bat ere bilatu dugu, ez da? Hautagaia falta dira, osea, que... Bueno, hemen, baten batez zebait esateko hori baldoka. Baina, Manuel, bota. Laur ingoenik, esan bakarrikan ikasi indetela, netzako hau berritia izan da, foru hau oso berritia izan da, ikasi bakarrikan, ni pixkat galdua ikusi naiz, baina azkenea pixkat sartzen jun naiz, baina esan. Eta ez eta aukera hobek ikusi bukaera amateko, bertso txiki batekin bukaera amatea baina. Baina azera daukan guztiak izan behar du azkena, lege aldi hau bete eta gero neri iritsi zaitena. Hainbaden boraz izan detenez laguntasunik onena. Bioz-bioz ez hartu zazue eskerri beroena. Bioz-bioz ez hartu zazue eskerri beroena. Andereño, ¿cómo estás? Es Y quiero ver, Juanlu, vale. Es bueno, ni bakarrik esan, hasta azken lau urte ditan, leheno izan itzan, demoaldi batian, beste era batea eta beste ambiente batian, eta lau urte ditan positibo izan dela netzako bintzat. Oso guzti bilin naiz, hemen zaudetenakin, bakoitza dazkauri ideiakin, baino nik uste gura detik handek komeni zaigo beti entzutia gu pentsatzeuna alderantzizkoa, behintzatu, desberdina. Orduan, bueno, aportazio onak izan diala, denen aldetik han, eta, bueno, eta pentsatzeu da ber, kapaz gehan, gelitzen dian, beste labo ertetan, batzuk izan duzun bezala, Mikel, pixka gauzak ondo ateatzia, eta gauzak aurre ateatzia denekin, ez? Eta, bueno, hori bestek ez. Zaudetena, txekiko dugu aldan martxan, eta zaudetena, bueno, sorte hon, eta ikusiko gela, urtika. Bueno, horrengua, libre. Baizet, Maripi, bai hau zen estela. Berak eskatu eta. Bueno, nik idatzitako zerbait ekarri, eta aspaliko partez plenotara. Bai, eskerrik. Zer dago, bai. Maialen, azkar dagoaz abisatu, eh?
Eskerrik asko, Consuelo. Segundo da lehenagotik abisatzea, ze bestela igual ilotzen da bronka botatzea. Bueno, saiatuko naiz. Nik hiru gauza, 24 urte pasa dira, ez? Ni zinegotzi sartu nitzenetik eta bueno, pentsatu azken egun honetan hasten bali maniz banakakoa edo zer gertatu da edo ez balorazio ekiten, ba pasatuko genuke hemen bilera arte hemen gaude eta bueno, ez da hori ere, ez? Orduan hiru mezu edo hiru puntutan banatu nahiko nuke. Alde batetik, ba bueno, ba nere ustez politika eta berarik eta ingutzi estuta dagoen honetan errigintzan aritzeko edo politikan aritzeko konpromiso hartzen duen guzti pertsona guzti hoiei nik uste bueno, balioan jarri behar dela beraien esfortzua. Herriaren alde egiten duten lana, naiz eta asmatu edo ez asmatu, baino konpromiso hori nik uste balioan jarri behar dela, ez? Sistema demokratikoa dakigu ez dela perfektua, imperfektua dela guztiz, baino hala ere sistema honetan, bueno, daukagun honetan jarraitu behar dugu lanean, hau aldatzeko bada ere, barrutik aldatzeko balima da ere, eta herritarren ongizatea, eta demokrazia edo parte hartzea, ba, hobetzeko aukera ematen duelako. Nik horretan mitzat sinisten dut, ez? Eta nire kasuan, ba, sartu nitzanean Eusko Alderdi Jeltzalearen ba, sigletan sartu nitzan politika egintzan, ba, sinisten nuelako politika egiteko erau, ba, abertzaletasunetik egin behar nuela, nire ideologia korrela markatzen nahuelako, eta giza duintasuna, baina oinarri hartuta egin behar nuela, ez giza eskubide guztiak kontutan hartuta. Orduan horregatik, bueno, egin nuen politikarako autori, ez, konpromiso horrekin. Egia da, 1985 urtetik, ona gauzak asko aldatu direra, gauzak asko betu dira, elkar bizitza asko betu da, eta eren suete definitiboa, eta bueno, bestelako violentziak ere, bueno, desagertzearekin, edo ia desagertzearekin asko aldatu dela, baita ere gure arteko erlazioa askotan, beraz, bueno, banik, bueno, hori balioan jarri nahi dut, eta herritar batek bueno, politika gintza egiten duen pausu horretan, banik ustet hori nola batxe gora ipatu nahi detela, ez? Beti, ba, politika eta politikari buruz gaizki hitz egiten dalako. Eta, bueno, badituela ere bere alde honak. Bigarren puntu bezala, ba, niretzako ore bat izan da Urnieta herriaren herri ordezkaritza ukitzia, ez? Norbait herria niri galdetu ziaten politika gintza sartu nitzanean konbentzitzeko galdetu ziaten zuk herria maite duzu, bai, beraz, listetan etorri bertzea gurekin, ez? Orduan, azkenien izan zan, nolbaiteko galdera, egin ziaten, azken galdera, ez? Konbentzitzeko. Zure herria maite duzu, ba, sartu bertzea gurekin zerrandetan. Herria, bai Urnieta, herria, euskal herria, ulertuta. Baina, horrela sartu nitzan ni, eta nik ustet, ore bat izan dela, herri honen ordezkari izatea, herri honetan udaletxe honetan aritzea, eta bueno, netzako, bueno, beti izan da, ba, burua tente, eta ba, netzako gore handia, eta gainez, politikan, eta bueno, jaurte batzuk dara mazkit, instituzio ezberdinetan egonez, eta kargo ezberdinetan, eta nire ustez, udal maila da aberasgarriena. Gogorrena izango da askotan, ze hemen momentu oso txarra pasa ditu, baina aberasgarriena, sinistu jazueniko hendik, oen artera zagutu etena, aberasgarriena udal politika bintza da. Ez dakat inolako dudi. Gertuen adakazu, bai arazoa, baino baita ere konponbidea, eta bueno, zure bizilagunak, eta zure lagunak, eta zure familiartekoa direlako, ba, ongizate hori bermatzen dezun hori, ez? Beraientzako zabiltza lanean. Eta baita ere esan, ba, bueno, ba, Urnietan hitza dela, identitatez eta jatorriz, hori nola baitxe, ba, kontutan izan behar degula, baino baita ere nik Euskal Herria paren parte badala eta herri nortasun hori ere kontutan hartu behar degula ere etorkizunean. Eta azken puntua, gehiegi luzatu gabe, eskerrak ematea. Nik uste eskerrak eman behar ditu dela, netzako ohore bat izan zen, baino baita ere konfidantza jarri zuten neregan, eta lehenik eta behin alderdi batek jarri zuen konfidantza neregan, orduan alderdian zirenak, bueno, autua egin zuten ni zerrendetan joteko, nire familiari noskiz, nire umiak hemen pasa dituzte atzaldeak eta atzaldeak, beraz familiari denbora pila bat kendu diot, eta baita ere bestelatan egon izenean hemen bukatu detelako nire aisialdi hortutan, orduan familiak azkenean ba, ordu horiek galdu ditut, eta beraz eskerrak ere manizkion familiari, udal langile guztiei, bai zuzenean udal langileak izan direnak, bai zeharka batzutan ba, kontratu baten bidez egon diren pertsona batzuk edo ze azkenean inplikazio handia dago, nik uste Urnietako udalak oso
zerbitzu honak dituela bere tamainako herri bateako eta parte handi batean langileak bertan ditun funtzionari eta langile esker da, ze implikazio dukat eta ze konpromiso hartzen dituzte zerbitzu batzuk martzan jartzerakoan. Badakizuen ere kutxune igual arreta zerbitzua dela, baina horrek suposatu du azkenen revulsibo bat ere udaletxe barruan, eta bueno, nik ez ditut ezenak esango, beraieko adakite eta beraiekin egingo dut, ze bestela baten bat astuko zait, eta ez da nire nahia gaur izenekin hankasartzea. Niretzako ere, unelatzetan, izan dira ere, nire alderdian batez ere, parte arduten zinegotzi batzuek, eta hor ikusten da nolakoak diran pertsonak, eta bereziki eskartu nahi diet, unelatzetan kompromiso hori hartu zutenei. Hemen egotea ez da, batzutan oso erreixa izan. Bina bat ziron da, laurogeita hamabost, laurogeita hemeretzi legealdian, izenak esango ditut, Miren Txu de Miguel, Miren Etxenike, Erme González, Arantxa Etxeberria, Josi Lizeaga, Josu Garmendia, Alberto Ramírez, Jesús Cristobalena, Florentino Galde eta Mari Pizarra solatan eginen. Hamaika zinegotzi ginen, denak ez daude gurekin eta. Artu dut, torriro pixka. Bueno, hauek ere normala dira. Denok, botatzen ditugu faltan batzuk. Bueno, gogoan izan editzut, falta diren horiek. Eta bueno, osin baz, eskerrik asko denei, eta barkatu jazue, nire prontoa batzutan ez da oso, bakizueni oso zuzena naizela, itzultzaiek eta interpretek badakitez, ez naiz itzultzen eta ez da urrazpin, baina ustez, bueno, saiatu naizela, behintzak nik sinestu nuen horretan defendatzen, alnun eta zintzotasun handienarekin. Eta, bueno, ba izan ditugula momentu oso gogorrak, oso gogorrak, etxe honetan, 24 urtetan, ba, bueno, alderdi sozialistak izan behar dugu, guardaespaldesekin etorri behar izan dira bestelako, momentu gogorrak ere hemen detentzio batzuekin, eta oso gaizki pasa degunak ez, eta nik uste horrek momentu honetan hori guztia landu behar dugula eta bizikidetzari uste politika gintzatik ere bizikidetzari aukera bat eman behar dugula. Eta mil esker. Eskerrik asko, Maribel. Venga, Maripi, bota. Nire asume-sumea da. Nik eskerrak eman baitere eta asko eskerzan dizut Consuelo eta Iban eta Mikel eta zuen aipamenak eta Consuelo zuri ere bai eskerra, elkarrekin egin ditugun gauza guztiak, beste ditu esango banaka, baina nik gogoan entzan ditut baitere, elkarrekin egon dugean bai zapitxoa jartzen ez dakizein inauguraketan eskualdien irikieran hori dena ere, ez ditutela bai datzi, baina benetan zoriona baitere eta eskerrik asko. Nik eskerrak eman badenai, urte hauetan guztietan, la urte guzti hauen gatikan, ez da, oso esperientzia berazgarria izan dudan niretzat, eta interesgarria da. Gauza asko egin dira, denok batzuk elkarrekin, beste batzuk, ez dakit batzuko hobeto, beste batzuk ez zaino, baina, gaizki egin denarekin ikasi egin da beti, eta ondu egin denarekin, gozatu egin dugu, ez da. Gauza asko egin dira, eta galitu dira bidea beste batzuk egiteko, eta, horiek, datozenak egin beharko dituzte. Nire baita ere, eta eskerrak eman baita ere Maribelek esan du bezala, esanako guztiarekin ados nago, eta langileago guztiai eskertu, behaien jarrera oso babestua somatu naiz baita ere, langileagoarekin, zue guztiekin, da denakin, mila esker. Eta nire ekarpen xumea euskararen inguruan izan du da. Euskara izan dudan hola baita nire ardatza, eta ekintza bezala esango nuke, zuk esan desuna, euskaltilean irikiera. Nik usteet, herritarrei aukera bat eman geniela, euskara herrian bertan ikastekoa. Eta hori eskertzekoa da, eta denon apustua izan zan, eta irek izan, eta beno. Eta egia esan, erantzun ona eman du. Baina, nik elsatungo nuke, ikastearekin bakarrik ez dugula, egiten dugu, asko egiten dugu, baina oran erabilerari eman behar zaio nik uste du, egin behar dugu jauzia horretara. Eta datozen urte hauetan, gure etxe barrutikan hasita, euskera zerbitzu hizkuntza bihurtzea esango nukenik izango dela urrengo apustua ez. Eta herritarrak izan dezatela aukera, eskubidea duten bezala, nahi gaztelan nire euskeraz, udaletxearekin harremanak izateko aukera hori egin dezaten o izan dezaten ez.
Eta bueno, pues mila esker danagatikan, eta ba suerte on. Zuerte hon. Eta, bueno, eta ide hauek, doninak ikesan zuen bezala, ba, labur bitu ditut bertso batian. Baina Manuelek aurri hartu dit. Baina ez da zer ikusi zu. Ez da zer ikusi. Broma izan da, eh? Hoitzak bere aurra iteu. Broma izan da. Baina, ba, abestu ingo, eta hau abanera bat, ez dakit, abotxak emango dite, baina, bueno. Laurte pasa ondoren, udaletxeko lanetan, orain heldu da garaia, usteko beste eskuetan, gai asko jorratu dira, herritarren mesedetan, Mikelen ardurapean, bakoitza bere sailetan, euskeraren inguruan, aritu naiz gehienetan, euskaltegia jarri da, euskera ikasteko bertan, euskera izan dezagun, une oro Espainetan, gerosta euskaldun gehiago izateko urnietan. Itzuli dizu, Consuelo? Itzuli dizu? Bueno, ze habilidadia. Bai, eskora se puede. Te puedo, pero es lo mismo que he dicho, lo mismo que he dicho, bai. Bai. Bueno, nik orduan puntu negatiboarekin hasi dut, eta eskertzak eman horretikan Mikel egindako komentario horretori guztia nik aurre guardin telebistatik ez dut ikusi, eta informazio hori ez daukat, baina guk printzipio zoren dela hilabete elkartu ginen hezkuntza saileko arduradunekin, eta aurreko inbertsio mapetetikan eratorriko inbertsio izan ikanduari guztia urnita barrun zegoela santzi guten, orduan kontrastatuko dugu, zeren kopuruk eta dena zein dienet hori guztia hori informazio hori badaukagu. Kontseilari ordearekin izan dako bide izan zen, Garamendi, Olaz Garamendirekin, eta berak, pues gaur informazio eman duenak, eta berak esan zigun nola, gainera urnietara etortzerik ez zutela behar ikusteko berriz ere beharra zeden, zeren earki asko zaukatela urnietako instalazioen informazioa, egoera, eta urte hauetan egoera hobetu ordez okertu egin dela, beraz guzti hori bazekiten, beraz, gura aurreneko alegina, bilar bertan saietuko gen nola bat ere, informazio hau konfirmatzen, eta konfirmatu gala, jakinaraziko dizuegu, evidentemente guztiok horren interesa daukagulako, argitagarri. Hori, behin hori esan da, bueno, prinsipoz galitu nahiz, ez dakit Ibaneko gozuen horko esan duen, osasunarena, batez ere joaten diren entzako, baina gelitzen garen entzako ere bai, Nik uste osasuna behar dugula guztiok, hori oso importantea da, eta hori gabe egia esan da gauzak, gauza gutxi egiteko aukera izan da. Badakit urte hauek ere osasunari lotuta gogorrak izan dira hemen presente dauzkagun kide batzuentzat, eta egia esan da, zorionez osasun hori berreskuratzeko aukera izan da, eta nik uste legegintzaldiko notizirik handienetako ere hori izan dela, azkenean persona gara, ezaguna eta gure artean ere harreman bat sortzen da, eta horrek ere binkulu batzu sortzen ditu, eta orduan zorionez, hemen izan ditugun arazo personal horiek, nintzat, genditzea, lortu dut hori oso importantea da. Eskerrak, eta hini hasiko naiz, langile guztikin, ez bakarrik teknikari, ezik eta langile guztikin, bai urnetako udala eta baita ere bere bi sozietate publikotako langileekin, bai udaltzaingo, bai brigadako, bai administrari, bai teknikari guztiek, nola baita ere posible egiten baitute, azkenean mai honetan, erabakitzen diren, ohartzen diren erabaki guztiak, egikaritzea edo egi bihurtzea. Orduan, haiei esker nolabait ere lortzen da gure lana herritarren gana iristea, eta hori delburua. Herritarrek alik eta kalitate honeneko zerbitzuak izatea, eta herritarren gatikan gertu sentitzea hain zuzen ere. Eskerrak ere hautetxi guztiei, amairuei, bakoitzak bere mailean egindako lanagatik, eta bakoitzak hartu duen erantzunkizuna eta arduragatik. Maripik hartu du Mikelen gideritzapea, baina honik garbi daukat hemen ardura konpartitok izan direla. Hemen ardurak ez direla bakarrekan eo zalkate edo gobernu talderanak ere, ezik eta bakutzak bere ardura dauzkala bere mailean. Eta nik uste horretan denok zintzotela hiel jokatu dugula. Hori importantea da, horrek ez du esan nahi denak ados egon behar gerenik gauza guztietan. Baina prinsipioz bakutzak bere ardurak zein diren ondo jakinaz. Eta prinsipioz hemen agurtzeko aukera mikrofonen horrean persona batzuk izan dute,
baina beste persona bat ere 2015an zinegotzi izan zen eta 16an arek motibo on batengatikan, evidentemente, pues zinegotzi kargu utzi zuen, baina beraren gantikan ere gogatu bargea. 2015an Miren Martirenak ere kargu hartu zuen, eta gaur ere hemen ez dagoen beste persona bat ere gogoratu behar dugu, Ixiar Martirena, osea, familia berdinekoak. Ba, bi eiri nola bat ere baitere eskerrak, Ixiarrek ere aldun eginean, bero gibideak utzi duen bitartean egindako lanagatikan, eta Mireni ez dakit eskerrak eman edo ez, gero eman zian nola bat ere arduragatikan hartu beharreko sail horrekin, berezia, baina bueno. Eskerrak eman, eta zorionak ere bai nola bat ere mendikan aurrea, amore bitan egitea tokatuko zizunan agatikan. Beraz, mil esker. Eta Manuel eta Maripik ere, zuek ere, Manuelek hiru urte, Maripik hainbat urte egin ditu, baina jo, hogeita lau urtekin ja, nik uste Maribeli pare bat izbentzat esan behar zezkiola. Eta batetik, ni ausartuko nintzateke, bai, Josiren, Maixaren, Florentinoren, Mikelen eta neri izenean, zeren gu bostok izan gara, zu zenegot izan zaren bitartean alkatea, eskerrak. Guzti hori nola bat ere egindako lanagatik. Zuk ere ibilbide luze izan dezu, nik uste tudaleko ia departamentu askotatik pasatzeko aukera izan dezula. Denak igualez, baino asko txo bai, eta laro gita magozatik ikasten hasi zinenetik, eta hor gaine zinegotzi eta nagusi, zeren ni orduan teknikari izanekan ere beste harreman bagenokan dori guztia, baina nik ustez lan haundile egin dezula urnietaren gatik eta urnietaren zat, eta hori ere zuretzako ore bat izan da, guretzako orea zurekin konpartitzea, eta esan bezala orain erronka berriak dauzka, bai Maribelek, ez Maribela bakarrikan, Maribel daukagu senatuan, baina David daukagu batzar nagusietan. Orduan hemen nola baitere jende guztiaren beharra izango dugu herriaren zako beharrezkoa diren zerbitzuak eta gauzek ekartzeko. Urte hauetan ikasi duguna izan da, azkenean bakarrikan eto zela inora eta ate guztiak ikutsu barra dauzkazula alik eta laguntza gehien kanpotikan ere ekartzeko eta hori beharrezkoa dela. Orduan, eskerrik asko guzti hori, eta ezoikoa izan arren, kargua uzten dezuten zinegotziei, eta miren ere bai, udalak esker oparitxo bat egin nahi dizue, eta orduan banaka zapitxo bat emango dizuet, arrotasunez, eraman dezazuen, zai horrek erakutseko dizue, ba noiz bait, ola urtez, ozortzi urtez, ogeiago, zogitala urtez, nola baitere, ba ornietako udaleko, ba autetxi kargua izan duzuela adirazteko. Beraz, guzti guztiei, mil esker.